Arratsaldeon, ongi etorri bidea marraztera goaz gaurko saiora. Ikusten duzuen bezala, gaur bi gonbidatu ditugu, Asier Basurto, soziologoa, eta Binar Gaztelumendi bertsolaria. Beraiek saio dinamiko sonorara pentsatu dute, prestatu gaurko, ikusten duzuen bezala, izenburuan behintzat, aurreko saiotik pozik bizi gara euskarazetik, euskara ziko behar pasatu gara, haire kontatu den zer nola izan da guri, orduan, gozatu da behin. Zer? Bueno, izenburua nondik eta dugu eta hori, saioan bukaerako utziko dugu, eta inorez da denago esan behar. Pero dugu. Zatea. Paso genuen beran aldetik enkargu hau, pixka saio egiteko, Donostian, gazteak eta euskararena nola bizi izan, eta animatuko ginen hori buruz hemen zehazten kontatzea. Eta, bukera hortik aurrean utzi ziguten pixkat, zerri buruz hitz egin edo. Eta, erabaki genuen pixkat, gure bizizenetatik hitz egitea edo. Bai, hori da motiboa eko dinamiko egiteko, azkenean askotan hitz egiten dugu gazteak eta euskara eta zer harreman dago gure artean, baina harreman hori maila teorikoan azaldu daiteke, baina benetan bizipenak dira horrela egiten dutenak, eta gure helburua izan da pixkat zuek ere bizipen horiek sentitzea edo behintzat gerturatzea realitate hortara eta hortatik ateratzea gero erabiltu ondori horiek. Hau prestatzeko egin duguna izan da, gu batzutan benitu behar, hitz egin dugu, gairen buruz, batzutan ekarri egin dutak kontatzen, batzutan bakoitzak balantzakit. Gai hori buruz inditu hausnarketei buruz, azkenean, elkarrizketa horietan artea daian kontuak, hainbat puntutan bezala bildu ditugu, eta bai izango da aurkeztuko duguna. Gauza batzuk dira Donostiarentzat bakarrik eginak, beste batzuk Euskal Herri osoko egoerari aplikagarriak dira, eta batzuk gazte zehazki eragiten dutenak, eta beste batzuk populazio osoan antzeko egiten dutenak. Orduan, pixkat. Hasiera gartzen, igelaren bizitzako zikloa, azkenean zapaburua denetik, heldua den arte nola emat fasetatik pasatzen den, pixkat komentatzeko nola guk ere biztun bezala, gure bizitzan zerren hainbat fase pasatzen ditugula, edo bizi ditugula, eta azkenean horietako pauso bakoitzean ditugun baldintzen arabera eta bizitzen dugunan arabera bukatzen dugula izuten erabatekoak edo bestekoak. Orduan pixkat hori esaten dena biografia linguistikoa edo bakoitzak gurea daukagula. Eta, pixkat hor pentsatu gure asmoa zen gurea kontatzea. Orduan, ezakit ni familia euskaldun batean bizi izan naiz, nire etxean nire gurasoak, nire aitonak euskaldunak dira, izteba osoa batzuk ez, hala ere gaztelera asko entzun dut nik etxean ere, nahiz eta esan dezakea, euskeraz ezia izan da izela. Igoeta azokoa naiz, bertan gutxi gara bera bizilagunen erdia da euskalduna, beste laurden bat euskaldun hartzailea esaten dena, eta beste laurden bat erdalduna guztiz. Eta gaur egun, amara berri osoan bizi naiz. Bertan, euskaldunen proportzioa da xente bajukoa da, baina nik badak badaukatela giro euskaldun bat, eta gero auzoan bizitzaitean, hala ere jende asko harritzen da, euskara erabiltzen da ez du, prelitan nabaritu ezakezu hori. Gero irrifa konplize batzuk ere bat dituzu, baina, horlakoa da tiroko bera. Ikastolari bilin naiz, Donostiko ikastola erraldoi oso ezagun batean,
txikitatik ondo ikasi genuen, eta urteak ondo genekin, oso ondo genekin. Orduan ez dakit, gero lagun artean eta umetan euskera ziten genuen, gero dudik gabe batzan gaur gabe bada 15 eta 20 urte artean gaztelera nagusitu zana, baina era bat gainera. Eta gero berriz aldaketa handi bat bizitu dugu, baina askoz motelagoa, askoz hausnartugoa, heltzen nahi gara, izangoa. Eta ez dakit, gero unibertsitatea eta lanai dagokionez, nik behintzat bi eremu horiek guztiz euskaraz bizi izan ditut. Unibertsitatea egin duen ikasketen batik eta laguntalde batik, eta lanean ebai egiten duten lana batik, guztiz euskaraz bizi eten eremua da. Eta negiareneko antzeko izango ditzake, nire kasuan honi Añorgan jaio nintzen, famili erabat euskaldun batean, inguru erabat euskaldun batean, eta nik 8 urte arte ikastolan eta gaztelera lantzen genuen, eta irakurtzen eta idazten da behar bezala ikasi genuen, eta nik 8 urte arte enu jakin gaztelera hitz egiten, nik eta maixotasun bat zan amendi Madrila fundar izan, kasi gari izan genuen indarrez. Eta gero Añorgan ikastetik pasainen 12 urterekin, Donostiko ikastola handi horretan ikastera. Eta han bai hasi ginela, lagun artean eta gerengo aldiz gure arteko harremanak eta gazteleraz egiten. Nik esango nuke 14 bat urtetatik 18 urtera arte lagun arteko gure hizkuntza nagusia gaztelera izan zela, eta denok ginen kontziente euskara zarreskutan zegoen, eta honetan kontzientzia arazo bat, baina ohitura kontu bat zen, eta errebendia kontu bat ere bai, gero azalduko dugu pixka bat, gazteleraz egite hori. Eta behin dian 18 urtetik aurrera Bilbora joatea egokitu zen ikastera, Bilbo, auzoa bera erdalduna zen, baina bai klasekideen artean eta bai bestelako lagun artean euskara zen gure hizkuntza, bestelako kontzientzi bat hartu genuen, Bilbon bai ikusten zenako oso gutxiagotasun egoera baten zegoela euskara, eta bai ere ematen du, beste kontzientzi bat ematen du. Eta ja Bilbotik hona guetan itzuli ginean, nire kasuan euskaraz segin nuen, batez ere, bersolari izateko erabakia edo bideo hori hartu nolako bintzat, eta bersolaritzak hori ere gero azalduko dugu, ematen du jardun bat euskaraz egiteko aukera hori, ematen ditu tresnak hizkuntza bestera batera erabiltzeko, edo hizkuntza bizi bat erabiltzeko, eta aldi berean inguru bat ere ematen du lagun arte bat ere bai, bertan euskara bakarrik egiteko. Eta nire kasuan, nire lagun artean eta nire kuadrilean hizkuntza oraindik ere gaztelera da nagusia. Nirekin denek euskaraz egiten dute da egiterako nola egitzen gara, baina orokorrean nire kuadrilea gazteleraz bizi da. Ez da, hemen interesgarri izan batzak agian pixka bazuen egoerak ezagutzea, eta animatzen baldin bada bere ibilbide linguistikoa azaltzera, bestela animaraziko dugu. Jorrez, bestela pelota botako dugu eta... Bai! Ni familia euskaldunean, jarri nintzen, aita eta ama aldetik. Gena bat hizkuntza oso galduta zuen, Donostiarra izan da, gerra ondorengo horretan oso galduta. Esaterekin, 11 nahi horra bat ziren, eta horietatik 7 zaharrenak euskaraz bazekiten, eta 4 gazteenak ez, hori atxean galdu zuten. Naiz eta gero 4 gazteen horiek euskara ikasi duten, nire horretan. Egunetan, ni ikastola joan nintzen, eta pixutan, bajutan, amaran, handi sortu zen gero ikasi dut. Baina nire etxean, gazteran ere asko sortu zen, nik nahi gara dute urritu psikikoa, dutasun psikikoa duena, eta bera oso berandoz izen hizketan. Eta horren gara jartan, garaiko adituek eta psikiatrak ikasetzen zuten, ezingo zitula bi hizkuntza ikasi. Eta orduan,
arekin gaztelaniaz egiten. Eta orduan, gure etxean hori izan da, berarentzat izugarrizko faena, bera delako etxean euskaraz teken bakarra, eta nire oso euskaldun sentitzen da. Eta ingo dituzke bat ongarriago bizkuntza. Gero alegin egin genuen heldutan, irakasten, Donostian oso zain, eta inbertsio horik ez dago, eta gero bestelari ikastoran hasi, gero eskola oso handi, euskaldun horretan, fraile kolegio baten gaztelaniaz egin ditu, irakasleen ikasketak ere gaztelaniaz, horra hasi ginen, pixka mugituz, fenomenun baina kontzientzia hartu eta praktikak euskaraz egiten, eta gero eko bizitza berbera izatetik, eta una kuadrian, ere bizin dugu, aukera bat izan delako, asko euskaraz bizitzen pasan ez. Otu da. Bueno, bai, desberdin. Gure jatzen banez. Aitona honak euskaldunak ziren, amaitxosurik bazarrikoak, baina aitak entzun ikasi. Nirun banaiz, nirun entzan hitz egiten. Orduan, nire amak kardu entzun, euskara, eta bat, etxean pepi erderaz. Ikasketa guztiak erderaz egin ditu. Astean ordu bete egiten duen horrako zerbait, kanpoan eganitzen, 12 urte pasan dituen kanpoan, eta 32 urtekin edo hasi nintzen euskara ikasten euskaltegian. Ez daukat giro euskaldunik praktikatzeko, bakarrik lanean erabiltzen dut, lankide batzuekin, nahiko mugatu da, daukat. Kriston lotza ematen dit, euskaraz hitz egitea, eta, arazoak dauzkat euskara erabiltzen, batez ero girorik falta, somatzen dut. Hori da. Ni Donostian jaia naiz eta Euskal Kulturoko familia batean, gerra ondoren jaiotakoa eta garai batean Donostian euskara oso gutxi entzuten zen, eta nire etxean nire aitak beti izan zuen garbi euskara jakin behar genula, eta umeek eta gurasoekin euskara zutzen genuen. Lehenko gunean egin komentatu zen, noiz bait entzun zen, Donostian entzuna zutela Abai Cristiano, nik ere entzuna daukat, baina baita ere konplizitatekin horiek zuk esan dituzun horiek, ni txikitan euskara egiten junkarean, eta heldu batek aldamenean pasatakoan esan, segi horrela. Askotan guk ez genuen ulertzen, eta amari, ama, zezan du horiek, baina giro hori ere zuman. Gero ikasketak, por supuesto, beti erderaz, lana beti erderaz, familiako bizitza beti euskeraz, semeakin beti euskeraz, eta orain lagun artea 50-50. Giro batzutan euskalduna eta beste giro batzutan erdalduna. Baina, ni hola agarro nintzeko ez, hiru momentu den bizitzan dela, gai bat atxoa empezatu denean, nik Donostia gara naiz, sortzez, gara, hartu gara, sortzez, egian bizitzan ez, gure bizitzan guztiak. Gure familia jatorriz euskalduna, Goierritik zati handi bat, Kostaldetik beste zati handi bat, baina ni lehenengo lagunduko nuke lehenengo momentua aterabera frankismo garaia, ez? Gure gurasoek izan ziren bai inflexio puntua, ez? Gure familia biografia linguistikoan, ez? Familia ez dakit noiz arte noiztik euskalduna izan da, frankismo ondorenean jaioak dira gurasoak, eta haurak hala beharrez gazteleraz ikasi behar izan zuten, ez? Eta horrein aipatu izan da bezala, euskara ikastea zigortua zegoen, horrek jasan izan dute, zigorra euskara hitz egiteagatik eskolan, ez? Eta montzak eta
zigortu zuten hori, eta hori ez dela pasamendekoa da, eta ez da hori dela azteitzen bat hemen gertatutako gauza bat, eta hori dela markada gutxi gertatutako gauza, eta gure Donostiako euskara egoera soziolinguistikoan erabat eragin izan duena, ez. Hala ere, epatuan bezala, gurasoek kontzientzia bat izan da eta seme hori euskara transmititu ziguten. Eta baina, guk bigarren puntuan agarren guk ikastolan, ni ikastolara joan duen ez, ikasketare joan egin dituen, baina eskolatik kanpo guk gaztelera eskotan produitzen ginean. Gure harremana, aixialdian, patio dutan, lagun artean kalean, gaztelera ezagutzen genuen. Goroitzen dut, sortzigarren mailan etika presetan ez, gaia ateratzen zenean, gainekin, denok, inok ez duk ondo ikusten hori, dena esaten dugu, euskaraz bizi nahi dugu, euskara hizkuntza eta garreta ez. Eta, de hecho, guk gero gure zigorra hartzen genien, goritzen dut estolan esan genuen, zigortu baina duela, euskaraz ezitze egitea, eta etzan beste ez, harriak eta norbait jartzen zizkula motxila, guk gero gure jartzen genien zigor hori, baina ere inoiz ez genuen bete. Nik esan goke inoiz ez genuela zigorrak behin da berriz pilatzen genituela ez. Eta hirugarren momentua, hori, dutasun batera iritsita, unibertsitatea juterakoan, nahiz eta Gasteizen ikasi, giro euskalduna izan da, giro euskaltzale batean eta modututa kontzientzi pizte bat, ez. Hor hasi nintzani, egun bizitzako 24 orduak euskaraz bizitzen, ez. Kuriosoa da, Gasteizen egin nuen hori eta ez Donosti batean, ez. Eta nik uste gaurko gaiari lotuta hori ze faktorek eta eragiten duten, ez, ingurune euskaldu batean bizita kasita eta gazteleraz egiteko ohitur hori, ez dut inoiz nik zergatik topatu ezetzan realidadea bat, etzan guretzako normala zen. Esaten euskaraz bizi nahi dugu, baina artetik atera burko jolastokira gaztelera jotzen duen, ez, zerbait naturala zen guretzat. Eta, hiru momentu ere. Ez, honek ondorio nagusia zen, askotan hizkuntzaren inguruko estrategiak eta erabakitzen ditugunean eta nola jokatu behar dugun euskara zabaltzeko, kontuan hartu beharko nuke denok ez gara abiapuntu berdinek ikasten edo denok ez gaudela momentu berean, eta empatiarik eta bat ere egin beharko nuke bestean lekuan jarri eta horren arabera erabaki ze estrategia hartuko dugu. Esan bezak ondorio nagusia. Eta hori lotuta baita ere, hizkuntzaren autua ez da autu pertsonala bakarrik, taldeak beti eragiten dugu nik erabaki ezake euskeraz bizi nahi dutena, baina bereko harria ez da euskeraz bizi, oso gogor jarriko nez, baina oso zaila izango da nik erabat bizitza hori euskeraz egiten nik. Nereko harriako kasua inpatuko dizuet, hemen nio gorontzareke euskeraz bizi nahiko nuke. Hemen beste bat dago, ikastolatik pasaren ez dena gai bere emozioak eta euskeraz jartzeko, baina ikastolatik kanpoko bizitza osoa gaztelera gutxez egin durako eta ezagutza falta dauka maila hortan euskeraz aritzeko eta nahi gabe jotzen du gaztelerara. Hemen beste bideo hori gateke euskera erabat kontrolatu garen joera daukatenak gaztelerara joateko. Beste bi daude euskeraz jakinaren kontrako jarrera daukatenak, rebeldeagoa edo iruditzenak gazteleraz aritzea, edo egokiagoa edo ez dakitzer, baina beti horrela jotzen dute kontrako jarrera batetik. Eta gero hemen hori beste bi, alde edo kontra edo ez daudenak, euskeraz badakitenak, baina korrontearen arabera funtzionatzen dutenak eta neutroa den portala jotzen dutenak eta berekoaren kasuan neutroa dena gazteleraz anitzea izango ditzake.
Horako kasuaren nola funtzionatu gara da guk askotan pentsatu zer egin gure kuadrilla euskeraz bizi garen. Behin, 17 urtekin edo batzen naiz larun baten nola ekartu ginen, dela genuen euskeraz bizi nahi genula, arrazo ditu genuen eta bidea mailatik hartu genuen kontzientzia hori euskeraz biziko ginela, baina gero hori izan praktikara eramaten, ohiturak edo eramaten gintuen, berriz ere gazteleraz funtzionatzen jarraitzea. Horrek esan beste lanketa bat izan behar dela, eta, kasu hortan erabaki bat dugu zein estrategia eraginkorrena momentu bakoitzen. Estrategia momentu baten izan daiteke gogor jartzea eta esan ez, ni euskeraz biziko naiz eta puntu eta bronka botatzea. Niri kasu hortan, nire balean kasuan ez zait iruditzen eraginkorrena hori izan garitzakenik. Kasu hortan, igual, egin behar dena baten gana jo eta berarekin saiatu edo zonekin saiatu arez pare jarri eta berarekin euskeraz egin, berak ere konfiantza pixkat hartu dezala, landu dezala hizkuntza pixkanaka eta horren bidez hasi da poliki euskerarako bidea egiten. Kontrako jarrera daukaten hauekin oso zaila dago zer egin azkenan eztabaida kontua delako, bestelako ohitura bat edo beraiek ez daude alden. Orduan, beraiek kontra joan ere kasuan egiten dena, hasiko eztabaida, hemen genian segitzen zuten bezala berdin. Hemen beste bideak joera daukatenak gaztelerara gehiago jotzeko, kasu hortan ere izan ditzake beraien gana jota, saiatu agian konturatu gabe eta esplizitu egin gabe euskeraz bizi bat ez dute eta hau hizkuntza delako esplizitu egin gabe igual kontua pixkanaka ohitura sortzen joatea eta poliki erreztasun hori hartu dezatera eta kasu honetan ere berdin. Azkenean, horren bidez lortuko, nik hola dakarpentsatu egune batez nire kuadrilla euskeraz bizitzea eta kuadrillatik kanpora ere gizarte mailan ikusten hori ditzakela egin alegia momentu bakoitzean erabakitzea zein den estrategiarik eraginkorrena. Batez ere gaur egun gazteen artean eta Donostian hortan zentratzen gara, ikuste gehiengoa badaukala, adibidez zuk lerrokatutu duzu, Irunen eta baina gaur egun Donostian eta gazteen artean gehiengoa badauka aukera euskera erabiltzeko eta euskera praktikatzeko. Ez dut uste ezagutzari dagokionez, ez dut uste hori arazoa armasak. Ez gehiago horrelako jarrera, eta azkenean ohitura aldaketa bat nola eragin eta pixkat hor askatu gara. Kasu horretan desberdin izango da. Hemen lau pertsona talde edo garritugu, zei bilduko zizuen bakoitza ze hizkuntza erabiltzen ariko garen, hor? Ez dakego, argazkia bakarrik dira, iruditzen zaizuena da euskarari buruz dituzuen pertzepzioak dira, ez da dugu jakin. Nahi dugu bolondres bat, jolas bat egiteko. Antzerkitxo bat izango da, jakin, norbait animatzen da. Uste da pelotarekin konpontu dugu. Pelota ikusten zuen bezala txuri-urdina da. Horretak futbolzalea izan eta gazalea edo. Nahi dugu antzerki bat, kirol esotari batena. Errealan partidu baten, jokaldi pare baten kontzakizuna. Axan Keto hartzen du aloia Griezmanni parroia baratuz, eta agiratxe buruz, lan gainetik.
nola sentitzea transmisio hori egiten? Natural egiten zitzaizun euskeraz egitea hori edo? Bueno, ez da, ez da futbol zabia, baina ikusi dut eta telebizio. Pero, rápidamente, gehiago, horrea iritsi baude esparru batzuk gazteleraz konsumitzen ditugunak futbola izango ditzake orokorrean, baina partidurik ez dagoela. Futboleko bizkera hori edo gazteleratik asko jasotzen dugu, nire garaian adibidez, arrazoitako bat hori da gazteleraz aritzeko futbola egin dute denek, eta entrenatzaileak ez dira gai euskeraz jokaldiak azaltzeko, ez dutelako jaso argot edo hizkera hori. Eta ez futbolean bakarrik, gazteira egiten duten beste, gazte eta telebira egiten duten beste alor askotan ere, jaso dugun hori ez dugu euskeraz jaso, gazteleraz jaso izan dugu adibide batzuk. Nirean traupa pixate, politikak eskuntzan egiten du, diskuntzan normalizazioan, eta eskola kirola uzaluntzeko, saio batean parte hartu behar eta besteak bestelako hau saltzutan nahi. Loratu eta lan gaztien. Bideo bat ez bai, mendikan zuzenean eskerrak Xabier Osabiagari eta Xabier Euskitzeri pelotako eta txirrendularitzako euskal hiztegia aberastu dutelako. Bueno, adibidea jarriko ez dizu. Siempre tendremos París. No lo teníamos, lo habíamos perdido hasta que viniste a Casablanca. Pero lo recuperamos anoche. Dije que nunca te dejaré. Y nunca me dejarás. Yo también tengo mi labor que hacer. Y no puedes seguirme a donde voy. Yo no quiero decir, no puedes formar parte de mí. Yo no hablo mucho. Pero es fácil comprender que los problemas de 3 pequeños seres no cuentan nada, esto lo cuento. Algún día lo comprenderás. Yo no puedo ir porque a las 12 me convierto en calabaza. Me encanta verte sonreír. Ojalá hubiese sabido hacerte reír más. Me habría gustado hacerte feliz. Pero no he sabido. Marcos, Y no ha sido por mi padre, ni por la familia, ni por las circunstancias. He sido yo. Te he hecho llorar demasiadas veces y hacerte llorar a ti, ¿no? Prométeme que a partir de ahora vas a estar contenta, ¿vale? Bueno, bi adibide dizia, hizkuntza romantikoari edo maitasunezkoari buruz. Askotan aipatzen da, horako gazteen artean gaitz egiten dugunean, ligatzeko euskerazko argot hori edo hizkera hori falta zaiguna. Berez, hor hain natural entzuten ditugun gauzaiek euskeraz esaten ditugunean, sensazioa egiten dugu, era kursiari da, era antinaturalari da. Eta ez da euskeraren arazo bat, gure arazoa da, ez dauka horako ditularik gauzaiek euskeraz esan edo entzuteko. Eta, argot horren falta, edo hizkera horren falta, beste hizkuntza batzutara jotzen dugu, eta jabin hortik hasi ditugun harremanek gero normalean gazteleraz ere jarraituko lukete. ETB eta egin izan dira alegin batzuk gazteen hizkera lantzeko. Nabarmenena da hasi berriak telesaila egin zuten. Pixkat edo komentatzen zergatik horren antzeko telesaiak horren erabiltzako eta kontu horiek, kasun kontu horiek eta zergatik ez digan hain ondo ateratzen edo hori dutzen gure bintzat ETB dabiltzenean, jendean artean ez dut batea rakasta maila bera, ez? Eta hori, hasi berriako saiakera hori zela, duinena, ondan saiakera duinena. Donostian kokatuta zegoen, gazte batzun bizitza zen, eta zergatik egiten zitzen artifizela. Azkenean histerian ondoria zen, ez dalako gaztelerazko hitz bat ere agertzen telesek osoan. Donostian, ezin ezko da, hori ez da reala. Donostian gaztelerak ingurtzen zezean, nahiz eta zu euskeraz bizi.
ikusiten da, ez dakit karteletan dago, hausitu egiten duzu. Nez eta zure autua erabateko euskara aldekoa izan. Horregatik, hitz bat ez sartzea gazteleraz, ez egoera bat ez sartzea gai horrekin, horrek egiten du ere pixka erratik izela, ez? Arralde imaginatu dezakegu, arrantzale herri txiki bat, igual, baina ja surfista gazte batzu Donostian, zerbaiten adik arrara egiten dugu. Eta berriz, erosegi kontuakin, kontrako adibide bezala, gogoratu ginen Klikuski telesaia, gazteleraz dara Eibarren kokatua, eta guztiz naturala, irutzen zaiguna. Guztiz, erabat erderaz bizidia, Eibarren, eta esatzen zaigu, irutzen zaigu, hori gertatu daitekela eta izan daitekela, familia hori eta lagun hori egon daitekela gaur egun Eibarren da. Azkenean hizkuntze erreala da irutzen zaigu, segurune hantzara egin dudako. Azkeneko adibidea jartzeko aituela Lidearen argotorri buruz, baina badago beste bat gazten antela nintzen jantzea. Si es avión despegue, no está. Prométeme que a partir de ahora vas a estar contento, ¿eh? Somos lo más bajo de entre los más bajos. La historia de la puta tierra. La basura más servil, más miserable, más patética jamás salida del culo de la civilización. Algunos odian a los ingleses, yo no. Solo son soplapollas. Estamos colonizados por unos soplapollas. Ni siquiera encontramos una cultura decente que nos colonice. Estamos gobernados por unos gilipollas. Esto es una grandísima mierda, Tommy. Y todo el aire puro del mundo no cambiará las putas cosas. Siento que, de verdad que lo sé. Más o menos 40 horas. Spad, Sigurd y yo tomamos la saludable, documentada y democrática decisión de volver a engancharnos a la aire como antes. Azkenean iruditzen zaigu, kristorenek kriston indarra daka, esaten ditzunitzek kriston indarra daukate, baina hau ETB doblatuta gongo balute, zaila izango ditzake guri naturala eta benetan transmititzea esmenak transmititzen duna hori dugu bentzat. Zerri kontuagatik, atot kontuagatik, hola kaleko izkera hori, aserrealdiana, barrotik akortzikena. Gero, egiten ari ze izkera gehiago fantazia ezkigun edo ez ditugu garatu euskeraz. Bat izango ditzake drogari lotutako gazteon bizitzan oso presente dagoena, baina drogari lotutako terminologia gehiena gaztelera zerabiltzen dugu eta drogari bizitza egiten dugunean beti gaztelera jotzen dugu. Igual ez izan munduko osasuntsuna, baina euskera nespait egoera normalizatu batera iritsiko baldin bada, drogari buruz ere euskeraz hitz egiten hasi beharko dugu. Droga eta sexua, gazte kulturan parte diala ukaezina da, eta biak bereziki utxunea diaren zegoen. Ordu, gehi izango da, seinale bat normalizazioan euskaraz egiten. Horrein beste olaso bat, olako ariketa bat, nahi dugu. Bitartean esabaitu zertako da, nahi dugu garatuko paperetan jartzea zuen pelikula gustokoena, zuen liburu gustokoena edo zuen
musika taldea. Pelikula, liburua eta kanta edo taldea. Musikaria. Bueno, nahi zutena, bakoitzetik bat jarri nahi duena, kalein dezala eta bestela aukeratu. Bakoitzetik bat jarri nahi duena. Hiru zako aukeratzeko. Bai, izenburua jartzen. Musikaria taldea izan behar du edo? Ez, bezala musikaria. Gutxi gara garaia da, Mikel Agua, el ladrón de cerebros eta los dioses deben de estar locos. West Side Story, Benito Lertxundi eta Don Quijote. Doctor Zivago, Euskal Kantaria Enorrita eta Lagoa. Los Imperfeccionistas eta Roper Ordoika. Amur eta Izaren Otxa. Raza, el nacionalismo lingüístico eta hizkuntza eta herria. Liburua La Catedral del Mar, musika Queen eta pelikula Amur. Casablanca, Matutene, Aldete. Piskat, honekin nahi nuen ikusi, ea azkenan ze zaletasun ditugun kultur kontsumoan aldetikan, ez? Eta guzti hortan, ez dakit, esan dezala idatzi duen jendeak, zergatik aukeraketa hori, zergatik da hori zure gustukoena. Azkenean pixkat, zenbateaino interesagatik, atxikimenduagatik, hizkuntzagatik, promozioagatik. Nik aukeratu dudan musika izan da,
azken finean, nahian azaleratu, bazten dian gure referenteak, ez? Kultura atletikan edo gure iparrak, gure referentziazko pertsonak, azkenean gure idoloak izan daitezkenak ere, hortan bukatu dezakegu. Eta zergatik kontsumitzen ditugun batzuk euskeraz eta beste batzuk ez. Zenbateraino, ez dakit, nola esan, irizpide berdinen arabera epaituta aukeratzen ditugun euskaldunak edo ez. Edo zenbateraino gertutasun, atxikimendua batik edo olako emozio batean dit, ez? Piskatorri buruz ere hausnatu beharra eta guri gaur egun kultura eskaintza globala egizten zaigunez, piskat horiekin lehiatzerako orduan euskal kultura eskaintzak ere ez gauzaile kontuan hartu beharra hausnaketa egin. Norio bezala irakurritakoan arabera, pelikuletan nabarmena atzerriko pelikulak dira nagusi, musikaren kasuan, euskal musika desente entzuten dena ematen du, eta literaturaren kasuan, badirudi gaztelerako desente atera da hemen, hori dela nagusi. Gure belaunaldian ikusten pelikuletan antzeko zerbait izango litzatekeela, musikan baita ere atzerriko musika desente gehiago aterako litzateken, eta literaturan, euskal literaturan ikusten gure belaunaldiak irakurtzen duela. Irakurtzen dugu. Eta, kultur konsumoan lotuta baita ere, zaletasunen kontua litzateke alegia du. Gure denbora librean ze zaletasun daukagun edo zer egitea gustatzen zaigun Donostin bertan. Ez dakit, nobetan ikatzen ze zaletasun daukan, ze taletan ibiltzen da esatera. Nota dago guztena. Zaletasunak adinaren ikusten dira aldatzen, edo ez. Esan edo da, harrigarria bat egin ere, bere gustatzen zaik dantzan egitea, gustatzen zaik kantatzea, gustatzen zaik dira batea, gustatzen zaik igerilekura batean igeri egitea, gaur ari direzun. Gustatzen zaik iritzea, irian iritzea, zaletasunak igolari dago. Itzaldia etortzea zuen entzutera. Horreko azan dut, ez? Eta zaletasun ere denak euskera egiten duzu. Mentira baten ezenean ez ez baten lagunekin. Normalean baten ez bakarrik, normalean baten ez bakarrik. Gustatzen zen bakarrik baten. Egitea baten ezenean bakarrik baten ez. Eta aldarera eta baderetik baten da. Euskaldunak eta aldardunak han denetik. Eta bat egin ziten duzu modu batera eta bestearekin beste modu batera. Dantzara baten ezenean gehienan euskaldunak dira, badira aldardunak ere. Kantatzera baten ezenean, antzeko parezido, gehiena euskalduna zuten da, baina aldarduna gaztelera duenak eta gazteraz itzeiko ditu daukenak baten dira. Hoi dira nire zaletasunak. Eta ondo sentitzen ez egiten duan ari. Horatzea pasea baritako nahi. Ni antzeko mendia guztea, kontzertu gehiago ikustea, lagunek batea, Eta euskera normalean. Bai, mendira, bakarrik modezen neburukia egizketan, izkeratzen bat. Eta kontzertu dut horrein, kontzertuak gazteleraz bali nahi, lagunak uste duen nahi, eta ni mintzaten, nik kodarria baditu batzuk, erraz intzitzeko joera daukatera, baina nire egin euskaraz intzitzeko ikura dira. Beste bat, animatzen da?
Baina ez da izena, ba, ni xabe egitzen dut, oso diferenteik, bo barreiko nire garaikoa nahiz ni, edo lurri, edo horiek aitzen, eske beste gauza bada. Benetan estetik maila bera jarriteke, beste zerbait galdetu behar da. Horrela ezin da galdetu. Bueno, hori zen. Ez da gauza lineala, hori baino... Buka behar dira zeneke, no? Sortasunari buruz, ez? Bueno, gelditzen zaidanak, zenbait orain ezin fizikoki ezin egin, baina baita zinea, baita musika, baita irakurketa. Eta sortasuna artean, oso esale egin naiz, Ernest Juk, eta beste Donostiako kulturetxekotara azaltzen maiz. Eta, bueno, erebitasun erizpidea hortaz kuestionatu nahi nuke, liburua bai, ezkadezaket euskeraz, eta fitxere bai, bete. Baina, liburuaren eguneko 89 berderatzea, pelikulakin berdin. Diska, normala, zogu ez da, segun nundik handatu zen, segun zeizkuntza baita erabiltzen dute, baina baita Donostien sortzen da zenbat aspektu kulturalak Donostiko kulturetxetan ere euskeraz ezin dugu erabili. Hori, markatzen dizu bastante. Esan dizu, ze hizkuntzan ibiltzen zean, lagona. Zaletasunen kontuarekin iritsinen ondorio nagusia zen, bereziki hartuta gazteon artean zeintzuk izan daitezkeen zaletasunak, ez? Ja gure egin ezen gaztean, gazteagotan futbola da, diren artean nabarmena futbola da. Eta futbol talde gehienek barruko funtzionamendua gazteleraz egiten dute. Eta zaletasun horrek futbola berez dago hizkuntzari baino, futbolean egin talde horrek bai. Eta talde horrek ematen du inguru bat eta inguru horrek gero eragin egiten du gure ohituretan. Horregatik da garrantzitsua guneak euskalduntzea. Nire kasuan, bertso eskolen mugimendua bizitu dut gertutik eta niretzat liberazioa izan da. Bertsoa itzari buruz egiten dagoenan, asko hitz egiten dugu holtza laneko bertsoa itzari buruz. Eta hori, urtean, hilabetean behin konsumituko dugu, baina gero hortik kanpora saioari buruz hitz egingo dugu, emeko dugu itzaldia hortaz euskeraz aritzeko, baina hor geldituko da. Aldiz, bertso eskolek ematen digute inguru bat ere euskeraz aritzeko, gure burua lantzeko, eta bertso eskolak gune euskalduna dien bezala, nik uste garrantzitsua dela gaztei bestelako gune euskaldunak ere eskaintza edo euskeraz funtzionatuko duten taldeak sortzea. Askotan, zaletasun batean urbiltzen zeharreako ere, zertatu behar zeharako, bere hizkuntza dinamika badaukan talde batean. Eta horrek ez zure autoan gara. Beste mikrofona? Ez nahi horretorkit insistentzia handia egiten duzuet zerga bat behar dela, argol bat behar dela, eta ez dakit zertan den hori egia. Zertan ez diren, pelikula batean, edo novela batean, historia sinesgarriak egin behar. Badau, debate bat egotzen, Maresu Landak, Ziudeirak, eta ez dakit nor, erderaz, gazteleraz publikatu zituzten bere obra batzuk, eta debate bat egotzen kodu izagirrekin, eta kodu esaten zuen momentu baten, Ramon Saizar Victoriak Donostia sinesgarri egiten zuela euskaraz kontatuta, euskaraz gertatzen ez ziren gertakezunak euskaraz kontatuta. Jokin Muñozek Castejon sinesgarri egiten zuela euskaraz kontatuta, Castejonen euskararik egon gabe. Eta hori idea, ez dakit, nik uste oso idea importantea dela. Gazteleraz publikatu behar zituztela beren obrak, erabaki zutenek eta esplikatu zutenek, nik uste asko ze fortuna txarra honekin esplikatu zituztela.
Baina kontua da, kultur konsuma esaten denean, ez dut konsumo hitza, kultura ez vinkulatu indako dituzte, oso itxusia da, konsumitzea, konsumatzea da, hizkuntza guztietan, eta hori ez dugu egitea, baina euskaraz egiten den ura, eta beste hizkuntzan egiten den ura, nik ez dut uste funtzionatzen duen paralelismo horrek. Iruditzen zait euskara eta euskal jendea, zenbat eta hizkuntza gehiagotatik jaso bere kultura, euskaraz egiten den kultura jasoagoa dela. Eta hori uste historiak hala demostratzen duela. Ez dakit zo beren duke, nik ez dakit, nik Vargas Llosa irakurtzen baldin badet, nik gaztelera eta euskara ez dakit. Eta frantzesa letzeko, politik, o gainetik, letzeko gaino. Beste hizkuntza baten irakurtzen deanean, joder, ez dut, nire hizkuntzakiko traidore bat zentitu nahi. Eta nik uste, nire hizkuntzakik aporte bat egiten dio dela, estadistikoki naiz, euskararen, ez dakit, kontrako bat, edo ez euskera bat, hori egiten dudan bakoitzean. Pelikula gazteraz ikusten duanean, zaten dute etzea euskaraz konsumitzen ari. Liburuak gazteraz ditzen ari duanean, zaten dute etzea euskaraz irakurtzen ari. Eta nik, edozein hizkuntzatan konsumitzen dudan hori niretzat, nik uste euskarako probetxurako dela. Eta agian horrela planteatuko genukela, euskaldunok, euskaraz jakingunok, euskaraz ari garenok, euskaraz bizi garenok egunean osoan, ordu batzuk, edo ordu pikin batzuk, zer egiten dugun euskaraz, hori dela planteatu behar duguna, eta ez planteatzen dugun bestela, ezkerean, eszenari untakia bigarraldia, hirugarraldia bada, entzuten duenak hasi gazteizen diago guzti baino, gehiago egiten dute den dena, euskera honetik. Baina, bezu, ekiboko bat ez da gaur horrenekoa, gaur horrenekoa agosto, hiruazera gotasun, horrelako antzekoak da, gelitzen ez harrituta, nik ez dago prejuizio horiek, jarri dituanak dira diktadora edukia jarri dut, beti horrean diktadora esaten dut, baina diktadora edukia jarri dut pelikulatan, liburua jarri dut, nidonek mirako dizkin, agarra jotzeatik inbatioak eta ez ahazteatik, evidentziak ez direnak badiola beste batzuk, eta rokamau model jarri dut, baina, erderaz, entzuten dut, eta gustatzen zain, ez da gustokoena, baina, ez dut uste euskara kapitan denik horietako ezer. Kultur kontsumoa egurtu esan dezuna, gaizki azaldu dago, gaizki horretu dezu. Baina, nik esan egin da, emakumenek esan dugun gauza bera da. Kontsumitzen dugun guzti hortan, euskaraz kontsumitzen duguna, edo eskaintza global hortatik kontsumitzen duguna, askotan autua beste irizpide batzun arabera egindakoa izaten dela. Hoxe bera, esan duen Bob Dylan eta Segerrete desberdina da, hortaz ari nintzen. Nik erderaz idatzitako liburuak erderaz aportzen ditut, eta euskal kulturaren konsumoa esaten denean, zerbait, eta COVID entzute euskal kulturaren, eta Eduardo Iglesias entzutea esoten euskal kultura. Edo, abezalango. Eta, ez, baina gertatzen da kontzertu bat, kontzertu horretan posituen, musika ekideak, pelikuletako musikak, eta posituen. Eta gero jozuen, euskal musika. Euskal musika zen, guri. Hori da behar denen hasieratik onuzaren euskal musika bat egin dela. Ikatzea da, kontua, euskal musika zatezte hartzen, hori bai interesela ez dakit. Ez dakit da, osatzen, euskaren erabilera hori nire ez da bai da hori soltatzea batik, euskal ez dugu dituko, eta ditugu euskerazko musika, euskerazko pelikulak eta euskerazko hobeto lertzen da. Baina, hortaz da eginean, hizkuntzaz. Esan dezunen atletikan literatura gaztekoaren euskera sinisgarria, edo donostian euskera sinisgarria, ez dakit zeiritzi daukazun guk aipatutako adibideari buruz. Donostiako gazte batzun bizitza ETV-ko telesaila horri buruz, horri sinisgarritasuna. Bueno, berdin du, Hollywoodeko pelikulak ETV bat. Horregatik esan dut, seguruena, kontatzeak, euskera zen kontatzeak sinisgarri egiten baldin badu, edo zen elementu arrotz
etxeko. Ondo kontatu ez dugu. Hizkuntza aukera baino gehiago montatzeko moduaz. Zaten da, gazteleraz ezin kontatu zuen listu zuen beste. Eta euskaraz ezin kontatuta ere ez, seguruna. Naiz euskaraz izan, naiz euskalduna izan. Hori izan nahi. Hala ere, gure arazoa argoten kontutik egin dugu salto gean, eta nire da zurek egin euskara zondo kontatuta edo zer izan ere sinesgarri, eta gaztelera zondo kontatuta edo zerra sinesgarri, edo zen inguru bihur daiteke natural. Baina gure kasuan aipatzen ari ginen zen, hizkera batzuk falta zaizkigula, horrentzat baldin badaude ez ditugula jaso. Bai, aire sexuali buruz eta badago euskerazko akordan badago, baina guri etzaigu iritsi behar den bezala. Drogen inguruan eta ere badago, baina guri etzaigu behar den bezala iritsi, eta horiek sortzea da benetan garrantzia ematen dioguna, eta hortarako egia da aldan literatura eta zine eta dana konsumitzen, dena jasotzea ondo iruditzen zait, eta garrantzitsua da gainera, bestetikan elikatu behar dugulako, baina abitzen gara gabezi batetik, ez gara abitzen puntu berdin batetik, edo falta zaigun zerbaiten bila joatean egun izan gira. Eta hori daukagunen edo hori lortzeko, joko dugu bestelako tresna batzutara, baina lehenbizi hori behar dugu, guk gero kalean, gure kaleko hizkera edo kalean erabiltzen ditugun espresio asko ez dira gurasoek transmitu dizkigutenak asko dira telebistatik jaso ditugunak, irakurri ditugunak, entzun ditugunak antetan, eta bintzat hizkera hori sortu behar dago, ez baldin bada sortu edo sortua baldin bada hori zabaldu egin behar dago behar hoxe bakar izan egin duna. Beste jolas horik eta tindu dugu. Euskararekin lotzen dezuten hitz bat, partzea. Euskararekin lotzen dezuten hitz bat. Euskararekin lotzen dezuten hitz bat. Zan daiteke euskararentzako adjetibo bat, edo zer lotzen dezuten euskararekin. Bai. Etxea, autua, nazioa, ama, soni, elkartasuna, maitasuna, lazana, musu,
Nerea. Bat. Zaila. Deskantsua. Ama beste hiru aldiz. Euskal Herria. Naturaltasuna. Euskal Herria beste hiru aldiz. Aula. La confianza. Euskal Herria beste hiru aldiz. Bueno, hau egia zuen euskararekin lortzen dituzuen hitzak. Bueno, kanpotik hemen ez gaude nola ikusten gaituzten ahalegintxo bat egin dugu eta bideo batzuk jarriko dizkizugu ikusteko euskarari buruz ze irudi diferenteak dauden. Azkenean, betaurreko hori jarri ditugu pixkatzen, bakoitzak bere betaurrekoekin edo ikusten dulako euskara, beste agotar bezala, ez? Bere disiplinetatik eta beruta, la disiplinako. Muy bien, tenemos un montón de maritorros, de los éxitos, tocándose y haciendo de todo mariquitas, pues para eso. Pues bien, esta no es la última de la otra, porque ahora yo creo que ha tenido que contratar un grupo de imparrables, sin imparrables, en vez de francés, que se llama Calla, efectivamente, como dice mi compañero antes, pues efectivamente, ha contratado un grupo de imparrables para que metan un sonido de chalaparta en una canción que se llama Open Sugar, de nuestra amiga Madonna, y precisamente es una canción clásica que todo el mundo canta una vez, de Alda Meco, Sabacar, La Rabia. A ver, pero ¿a qué loco se le ha ocurrido? Por favor, ¿a qué loco se le ha ocurrido? ¿Qué les pasa? Empiezas que te falta un poquito de práctica, que estás por ahí. Ahí está, guapo. ¿Te gusta la canción de Alda Meco, Sabacar, La Rabia? No, prefiero Camila, ¿sabes? Ya sabes, ya te lo he dicho antes. Entonces, ¿tú qué le propones a Camila Camila en su próximo remix? ¡Hombre! Así es, ¿tú qué opinas? Yo estoy de acuerdo con Madonna, me parece así, abrimos fronteras. ¡Ay, que no! ¡Ay, que no abrimos fronteras del mundo, tío! Que iba a chillar, y A ver, pero ¿cómo se le ocurre a las mujeres aquí? ¿Cuántos premios tiene ya esto? Me viene una canción de estas ocurre, tío. que no, que esto es... A ver, que no. En nuestra carrera hay una usted con una frase. Vamos. Claro, y la hasta y la hostia, Que no, coño. Que esa canción. No. Sí, Que no, es una con chalaparta. Porque eso me preguntas a mí que yo tengo más que tomar la chalaparta. ahí está un extra. Como no la sé tocar, vamos a la gracia. Solamente no veces a la gamba porque tiene ya como el kit cogido, ¿no? Dices, como bueno. Yo le quería preguntar, si no te gusta la chalaparta, ¿qué tiene que hacer Madonna para ayudar? ¿A la patria? A la patria, a nuestra patria, que es la puta ama. Muy bien, Hernández, entiendo eso. Entonces, así hay que hacer con Madonna. Pues nada, la tenemos aquí, que hemos tenido una empresa ahí, Madrid Euskadi, y ahí, toda la gente con los cócteles molotov. ¿Qué es para hacer eso? Mejor, con fuegos artificiales, joder, ¿no? Va a dar mucha, te digo una cosa, va a dar mucha polémica esta canción. No, porque si es innovación, creación, arte, soy yo. Encuentro de verdad. Zekate, no? Hau da, Teledonostia edo lako zerbait, Donostiko katelota da. Osa, motila Donostiarra da. Eta ikusi ez ze ikuspegi desberdina bakoitzak ezia asko batea behar. Euskarazko talde bat entzun dunean, Ipar Euskal Herria entzun dunean esan du Euskadi profunda. Gero hauntzak, gazta eta okela, koktel molotov, pixka denetika nepatu du. Dena oso polita. Beste bat emasekoan.
Bueno, argumentu batzuk dezute euskaraz egiten dut euskalduna naizelako. Euskaldun izate hori, gero lotzen dizkiogu adjektiboak. Eta gero ditzeko dugu adjektiboen inguruan, gero euskaldunaren gelditu. Bueno, hemen ikusten dugu, hitzen gehiengo handi bat positiboa dela, neutro bezala markatu duzuen autua, sorgin, nerea, bat, eta besterik ez. Eta negatibo bezala, zaila eta ahula. Orduan, ikusten dut euskararekin lotu dian adjektibo horiek, efektu horiek positiboak direla. Suposatzen da, saio eta torri bazeatetala, bai, gauza positiba galotzen dituzuela euskararekin. Baina, ikusi beharko litzake, edozein galdetuta, Euskal Herriko edozein donostiarri, edo gazte donostiarri nahi bezue, zehatako litzake. Agian, ahula eta zaila hori gehiago kanatako litzake. Orduan, pixkat, joko honekin egenuna erakutsi da, azken finean, nola, irudikapen hau, euskarari ematen
Euskaldunek egiten ditugun gauza guztien bidez, eta euskararekin lotzen dian gauza guztien bidez transmititzen diala. Eta saiatu beharko duenakela konstiente izaten, transmititzen ari gehan horretan, eta estrategikoki guk helburu batzuk baldin baditugu euskarari dagokionez, hoiei lotzen egiten duguna. Azkenean, baldin badakigu irudi bat dagoela izaten eta hori aldatu nahi badugu, horrekin koherentzian jokatu beharko dugula, egiten dugu gauza batzuk. Azkenean, hizkuntza berak ez dauka berez adjektibo guk ematen dizkiogu, gure ekintzekin eta gure diskursoarekin. Asmatu behar da, inguru bakoitzera bakoitzeakoan ze adjektiborekin lotuko dugu gure babestu nahi dugun hori edo zabaldu nahi dugun hori. Ja, beste bideoa nahi betzu. Hizkuntza normalizatua bada, haren erabilpena ez da zen. Hizkuntza normalizatuan mintzo bada, hizketan ari dela badaki ulertua izango dela, eta ulertu izateko eskubidea dela. Hizkuntza ez normalizatu bat erabiltzen duenak aldiz, ez dakizkigu besteak ulertuko duen, arriskua hartu behar du. Solaskideak ulertzen izbadio, bi aukera ditu. Edo tematu komunikazioaren kaltetan, edo hizkuntza zaldatu bere duen hizkuntzaren kaltetan. Baina edonola ere, arazoa berea izango da, bi hizkuntzarakinek dauka arazoa. Bitxia bada ere, bertako hizkuntza ez jakileak kezkarik ez du sortzen, arrazoia ematen dizu. Hizkunak bere hizkuntza erabilira bez etengabe erabaki behar duenean nekea sortzen da. Neke hori esaten diogu espresi linguistikoa. Ez batera berako, euskaldun normala. Normalean euskaraz egiten du. Istripu normalak izaten ditu, tarteka. Normal jokatu nahi izaten du alagoetan, barkamen askatuz. Baina nola egin? Nola jakin ea euskaraz egin dezakeen? Bada egizpide zikurik. Bat, lekua, non gertatu da, inguru euskalduna alda, fida aldetezke horretaz bakarrik. Ez da nahikoa. Bi, itxura. Euskaldun aurpegia ote du. Ze ote da euskaldun aurpegia? Fida ote gaitezke. Ez. Hiru, ikurrak. Badu euskarazko ikurrik, egatinari, euskarazko esaldirik kamisetan, eskumuturrekoan, euskal egukaririk badu besapean, euskal dantari sakelekoan. Fida ote gaitezke. Ez. Ez da gozoa euskaldunaren egoera. Nena ipatutako hori lotuta dago, azkenean guk ere irudiaren arabera edo aurpegizioen arabera funtzionatzen dugu jendearekin zein hizkuntzatan hitz egin aukeratzen dugunean, eta hori beti lortu beharko nuke, horrek nekadura bat sortzen digulako eta agian jarrera irikiago bat eduki beharko nuke alde horretatik euskaldunaren kontzeptu zurrunetik atera eta zabalago ulertzeko eta pentsatzeko edozein irudin bota dakan hori izan daitekeela euskalduna hizkuntza ez duelako itxurak markatzen. Eta beste alde batetik gu ere bagera bere eragileak gara azkenean, eta guk ematen dugun itxura horren arabera ere erabakiko du jendeak ze hizkuntzatan hitz egin gurekin eta hizkuntza horrekiko ze jarrera eduki gure arabera ere erabakiko du seguru asko. Legia guk oso gogor jokatzen baldin badago, oso gogor joaten baldin bagera jendearen gana gure diskurso aldetik, sortu dezakegu kontrako jarrera bat ere alegia bestea sentitu daiteke erasotu bat, nahiz eta benetan gu beran egoera minorizatu batean gaudenak, gerta daiteke kontrako irudia ematea, eta alde horretik lortu behar dugu bestea zein dan, empatiaz jokatu eta horren arabera aukeratu gure jarrera ere. Egoera horri izaten zailo psikologia dago kontzeptua zigor bikoitzarena edo. Euskaraz egiten badezu golako zalantzak kasu batean, lortu zakezu beha gazi lortzea, eta egiten ez badezu, zu zigorra ere zurtzako da, gaizki sentitzen zeharako. Hor lortu behar dela pixkat, lehenitza euskaraz egitearena, hortan dudaik ez dago, inori ez zelakoa kalterik egiten. Beste gauza bada,
Eta pixkat hori neurtzarena, eta era berean, azkenean horrelako hizkuntza eraldaketa bat eragitea eta oso goza motela dela, pixkana egin behar dena jende askoen artean eta frustrazioarekin ere oso kontu zibili behar dela. Gutako baketza nahiko nahiko azkar erre daiteke aldaketa handi batek beharko duen denborarako. Orduan horrekin ere neurtu beharko dela. Eta frustrazioan gaiakin nik bertxatu nahi nuen esateko Donostian euskararen erabileraren inguruan eta dagoen pertzepzioa buruz eta batez ere euskalgintzan eta euskaltzaren artean baietz badaudela seinale batzuk, kezkatzeko, hortaz arduratzeko, baina kontu zibili bat da ere esaten denakin, seguruna inoiz baino gehiago erabiltzen dutelako gaztei Donostian gaur egun euskara, esaten dugunean gutxi erabiltzen dutela, ez gari konparatzen egoera real batekin, iraganean zegoen egoera batekin, edo Euskal Herriko beste hiri batean dagoen egoerarekin, ez gari horrekin konparatzen. Gutxi da, guk nahiko genukenarekiko. Ez da beste nun baitekiko gutxi edo beste garai batekiko gutxi. Orduan, nahi baino polikiago dizoala guk nahi dugun aldaketa hori da percepzioa, baina orduan erritmo kontu bat da ez norabide kontu bat, ez? Eta, azken diapoan jarri dugu pixkat, berak planteatutako gaia planteatzekoan, esaten zuen gauzetako bat, nola antolatu, nola antolatu behar dugu euskaltzaleok Donostian, eta horreko galdera. Eta, guk nahi genuen ekarri pixkat, euskararen aldeko mugimenduarentzako ekologismoan eta feminismoan ikusten dugula, ikusten ditugula aliatuak eta ereduak ere neurri batean. Esate baterako, ekologismoan aniztasuna, aberastasun bezala ulertzeko dagoen printzipio horretan, eta munduko ekosistemak eta espezien arteko horreka eta kontzeptu guzti horiek hizkuntzaren ekologiaren teoria garatzen nahi dira eta zabaltzen nahi dira, bide bat izan daitekela euskararen mugimenduak erabiltzeko. Feminismoak berriz boteretzearena dauka, pertsona batek zapalkuntza bat jasaten duela sumatzen duenean, zapalkuntza sumatzen duen ezaugarri horretaz harro sentitu eta hori gizartean adierazteko dagoen norberak ekarriko prozesu hori eta asko garatu dute teorikoki eta erabilgarri zen eteke euskaldunentzako eraberean. Eta gero azpian jarri ditugun gauzaiek, egunerokotasunetik aldaketa orokorra bultzatzearena, gizartean barreraturiko dogmak zalantzan jartzeko estrategiak, tartean hizkuntza bera erabiltzen ditugun hitzak aukeratzeko modua, eta bi mugimendu hauetan ematen diren bai lanketa ideologikoa, eta beste aldetik antolatzeko modua, bere mugimendu espezifikoak badituztela, baina beste hainbat lekutan presio egiteko gaitasuna ere lortzen dutela. Euskararen aldeko mugimenduatzako izan daitezkela eredugarri, ezaugarri guzti horiek, ez? Eta bestalde batetik guretzat interesgarria da feminismotik eta ekologismotik eta lakoetatik gertu egotea, euskarari lehen bat ezkiogu adjektibo batzuk, baina hauek ere gertu edukitzea ez da soberan munduaren ikuspegia, munduari begira hartzen ganean, euskara bizirauteko gauden mundu eredu batzuk posiblea gondianak beste batzu baino. Mundu globalizatu batean, mundu neoliberal batean, azaila euskara bizirautea. Aldiz mundu ekologismotik eraikitako mundu batean edo feminismotik eraikitako mundu batean, pentsatzen dezakegu mundu hortan ardatza izango litzatekeela aniztasunarekiko defentsa hori, zapalduarekiko errespetu hori eta zapalduak berak erabile bihurtzeko hartzen duen jarrera hori behenak ardatza izango lirateke, eta horako mundu baten gaur egun hizkuntzak gutxitu diren horiek biziraupena erresago duko luke eta alde hortatik da interesgarria guretzat euskara gizarte mugimenduetatik gertu dukitzea.
azken finean, euskara sustatu edo bultzatzea, egongo gineke mundu berri bat eta mundu hobe berri bat sustatu nahian, eta ez mundu zahar bati eutxi nahian, eta mundu zahar batera bultzatu nahian. Askoz ere erakargarria gehiengoa. Eta bukatzeko, puntuz puntu azkaxaman ibili gara, baina erabaki genuen dekalogo bat entzat utzi bat genula, itzari taller ontako idea nagusia bitza bitu behar genitula dekalogo bat, eta besterik gabe botako izango abertik landutako puntua direlako. Lehendabiziko izango ditzake, abia puntu desberdinak kontuan hartzea, alegia, ibide linguistiko desberdinak kontuan hartzea eta estrategiak horren arabera erabakitzea. Bigarren jarri dugu, hizkuntzaren erabilera taldean erabakitzen dela, ez dela kontu individual hutsa, eta beraz taldean eragiteko estrategia erabili behar dela. Beste alde batetik, argotei lotutan luzearetu bera honen inguruan, baina hizkera bereziak bilatu behar ditugu eta ez dauden kasuan asortu. Gero erreferenteak, euskaldun erreferenteak sortu eta bultzatu, eta zu ere erreferente izaten saiatu. Bi motatako daudelako, azken finean, alde batetik publikoak, baina bestetik gertuko erreferentea ditugu, orduan. Eredu izatearena eta hori bultzatearena. Beste alde batetik gunei lotuta, zaletasunetan aipatu dugu, guneak euskaldundu behar direla, eta euskaraz funtzionatzen duten gune horiek azaleratzen asmatu behar dugula. Horrengo jarri dugu, euskaldunen irudia guk eraikitzea beharrezkoa dela. Guk helburu batzuk baldin baditu horrekiko, komenik ez digu ezaugarriak ematea euskarari, zela beste batzuk egin gotelako. Beste alde batetik, guk euskaraz egiten ez diogun horri euskaraz egiteko aukera ukatzen diogu, beraz, lehenengo hitza euskaraz egin beharko genuke, baina tensioa dago kasutan, tensio hori modu egokian kudeatzen asmatu egoeraren arabera. Jarri dugu beste iturrietatik edan, beste eremuetatik, beste gizarte mugimenduetatik, horiek ikasi eta aliantzak landu ere bai. Beste aldetik, aktiboak izan behar dugu, eragilea geran neurrian, eta gure ideiak zabaldu baritu bere egiten ari geran moduan. Eta azkenik gozatzeko guzti hau egiten, hizkuntzarekin erabiltzen eta sustatzen eta guztietan bidean gozatu indarko dugu, luzea izango da eta indar handia dago dugu, orduan saiatu behar gara gozatzen aldi berean. Eta hemen dator gaurko honen titulua ere, euskaraz hilko gara. Honekin, joku bat egin nahi alde batetik, beti erabiltzen dugu lema da euskaraz bizi nahi dut. Euskaraz bizitze horren nekeak eta sufrimenduak eta askotan agertzen ditugu eta badirudi batzutan euskararen gatik hil behar dugu, edo euskara penaz hilko gaitula. Euskara gozatzeko ere bada, euskara hizkuntza bizi bada eta gure inguru bat ematen dugun horian jolaserako tresna bat ere bada. Eta beste alde batetik, euskaraz bizi baldin bagera hil ere ala egingo gara noski gure euskara ez da erderaz publikatua izango. Eta alde hortatik, animatu, eta hoxe, señor, gracias. elkarrizketak edukatzeko aukera, horrentxe behatzen arte denbora dago. Galderak egiteko, gure iritzia emateko, zerbait berri plazaratzeko.
guztia iritzi maila bota dugu, beraz. Zuek ere zure izango duzu, bota lasai, bai, eta... Ni naiz nazioa jarri duena. Ez dakit besterik bat, zegoen gara da. Ez dituzte guztiak jarri duena. Ez. Euskal Herria jarri dute batzuk. Munduan dauden 6.000 hizkuntzetatik 200 bat diren, 200 bat estatu daude, beraz nazio politiko daude, eta orduan badirudi oraingoz behintzat, globalizazio gara bera, nazio politiko duten hizkuntzak badutela itxaropena, gainerakoak UNESCOren uniformeak tarteko ez dut etorkizunik. Orduan ez dut jarri komunidadea, jarri dut nazioa. Gure artean, euskal gintzan eta euskal soziolinguistikan, komunidade gora eta komunidadera gabiltza. Baina komunidade kontzeptura aplikatzen diren, edo komunidade kontzeptuaren barruan bizi diren munduko hizkuntza gehienak pikotara dikazte. Horregatik jarri dut nazioa. Alian nazioaren estatusa, nazioz politikoaren estatusa lortzen ez duen hizkuntzak munduan pikotara dikazte. Eta horregatik jarri dut. Hori segin. Estatua... Esan nahi zen ungeio nazioa baino ez da? Nazio politikoa, Nazio kulturala ez datikoa. Esan nahi dut, munduko hizkuntza horiek nazio kulturala osatzen dute, edo etnonazioak dira, edo nazio linguistikoak, edo kulturalak edo zuen bezala alegia, nazio politikoa sortu horreko nazioak, ezen nazio modernoa, ez da, nahiko berria da. Orduan, haitu ginen hemen Maria Joserekin estatua gora eta estatua bera, eta nik aldera egin nion, eta gero hemen horbaitik esan zidan. Esan nion, estatua behar bada, estatuak zabatuko gintuen, oin dela 1 urte, behar jarri ziren oin dela 1 urteko kontuak. Euskadin edo komunidade autonomoko datu batzuk agertu ziren hor, eta oin dela 1 urte, alegia 20. mendearen hasieran badirudi, 180 euskalduna zirela, eta 80-tik 140 edo euskaldunere bakarrak, eta orduan nik ez da nion. Behar bada estatuaren zehari baliabide hori bideragarria da, zeren estatuak ez gaitu ez erezetik. Zaborratzen hizkuntza bat, gero naiz eta hemen bat emakume batek esan zidan, aipatu zidan Israelgo kasua, baina Israelgo kasua oso berezia da, oso berezia da, eta orduan ez digu ari. Eta, bai, estatua, baina baldintza jakin batean sortzen den estatuak balio du bakarrik. Alegia, nazio kulturala ez baldin badago erabat ikatzen esan dut galtzen edo ordezkapen prozesua oraindik ez baldin bada erabatekoa, orduan estatuak balio dizu. Eta estatu horrekin nazio linguistiko hori indartzen duzu eta beraz orduan berreskurat dezakezu. Baina asimilazioa ordezkapena oso horrelatua da baldin badago, orduan estatuak zumirarik egiten. Hori planteatu genuen aurrekoa hemen. Ni ados nago esaten duzunakin. Gaur etzen dugun kontua gehiago da higadura horren kontrako proposamenen multzo bat. Azken finakuk ez dugu itzalin Euskal Estatuaren eraikuntzaz, eta horretan ez gara sartu, gehiago maila lokalean, eta bizipen pertsonalen eremuan aritzen saiatu behar. Baina hori azkenean higadura horri erantzuteko proposamen multzo bat egin dugu zait. Nik beste zer ikusi dugu lanekin, baina ez hemen komentatu nizuen gurbildu ze esparrutan edo landu beharko genuken euskera eta badaude puntu batzuk dienak errezago edo gutxigo errezago, eragina errezago bertu dezakegunak. Puntuitako baten, adibidez jartzen zinuen, nabateakun eta betiko estres lingustiko hori, jakingo ote honek euskeraz, itxurangatik, eta bai adibidez, ez dira dugu soluzionatzeko neko errezak izan dituzken gauza biara.
pegatina batekin, film batekin markatu, azken finean persona horrek ere euskaraz hitz egin nahi badu, dendari horrek, ez zaio asko kostako kostientuari da euskaran egoeraz, bere burua esaten, bani euskaraz hitz egiteko presna. Egon da, planteamendu bat inditekena oroko horren, erabiltzeko hain zaileztan nahi ustean. Ez hori ondo dago, baina badaude kasu batzuk horren kontzientzi bat eskatzen du. Horri bat edo ez da lehi baina, ez niri euskaraz dakit, euskaraz egin. Baina badaude bestelako batzuk kontzientziarik igual ez daukatenak edo hartzaile bakarri direnak euskaraz. Eta kasu horietarako igual eluke balioko eta agian kasu hori dira gehiagotan gertatzen dira. Adibide tontua jartzen, baina nera auzoan kebab bat da. Eta kebaban aberrik taberna bat zegoen 40 urte zegoetan eta ez zuten kaixo ere euskeraz esateko gaitasunik izan 40 urtean eta kebapekoak etorri eta hilabeten mintzat ulertu eta zuten eskatzen zen guztia. Eta paraguten nire barnetara gaztelera zazte ginen hasieratik. Horrek sobre asko txaparik eta eludukiko eskatzen da gure txapa txitoa aldatzea eta kaso gure gehiago gure personaletik edo norberak zer indako duken igual beste entzaio gabe, zer egiten hasi gaitezken gu estresotan ez erortzeko. Nahi kasu hortan, garazia ez du, kontzentzia dut ez da hona, gehiago kostako zaio ez, baina askotan min gehiago ematen zidu bat, kontuatzen ondorenen personai, euskalduni zala eta erdera zentiozu da. Eta gero, guztiotan ere, ez dakit, euskera bultzatzeko edo indartzeko edo estrategiak oso garrantzitsu direla komentatzen ginen, ez da estrategiak ondo pentsatu dira, zukuten baztea persona bati euskera inposatzen bezala, kontrako erantzuna jaso dezakezula ez. Eta agian estrategiek guk euskera zabatzeko asmotan gabiltzen hor, lan behar nintuzkela. Ez duzkola oso garbi nola aktuatu ez, situazioa gabiltzen. Lehenengo eta behin eskerrak oso polita ederra irutu zaizuen saioa berezia eta oso gustokoa niretzat. Gero, zuek aipatu duzuen, euskerari falta zaiola, hori ulertu dunik. Hizkuntza punta, gazteek daukazute sexuarekiko eta drogarekiko eta gauzarekiko hizkuntza. Galdera, hortaz zerbait egiten ari zerate gazteok? Zer eta hemen ikusten dezutero, baina gehiagoa drogari buruz. Gure gazte duguran porron bat, hortik aurrea, en fin, zadak zuten zeko beraz. Aizeatek, itzaiten dezuten zuen artean? Hortari dena da, bukaera bat horretan jarri dena da, izkera bereziak bilatu, sortu eta bultzatu. Azkenean, ez da, ezin du jorreko hiztegi bat idatzi eta drogaren hiztegi bat. Ondo, botaiko lehen bat, eta erdera zitzen bat. Sortu behar da, pixkanaka, eta ez dakit zein doan formula magikoa, baina... Nik uste, badoz dela. Ez dugu jarriko hori, konforme da duzuek, zeiten dezute horren behartaz, eta esaten zute, hau lotela, hau. Ez da, nire ustez bidea ez da, horren behar azitzenik da, ez ekitz bat botatzen da. Nik uste, oten poderio sortzen dira, angola biltza jotea, edo gozoa, edo zakarra, droga ningune bat sortzen nahi hitz batzuk. Argo eta horretzen degunak zuretu zuna, baina ez ez du horretu, gazte historia batek edo. Eta nik uste gero,
euskaraz gozo bezien herritan, herri euskaldunetan, arrola jotzea ez da gizarrak izan, badaude sexualarekiko eta badaude euskaraz beste erako arbotei badaude, kontura bilatik barriela, eta nik uste herri txiki eta askotan bintzat lasaitasun guztiz, eta ez daukela gazteleran beharri euskaraz eozertaz itzileko. Horren badago, errekontu dagoen, Baina ez da hizkuntzaren arazoa, hiztunon arazoa da, hiztunon imaginazio faltaren arazoa, kasu askotan. Gaina ez da kasualidadea da uste sexua eta drogak izatea bi nahi euskeraz hitz egitea kostatzailenak. Bainik ere, nahiz eta gauzak asko aldatzen ari dira eta ustez aurrera goazen lagun artean ez da euskera eta ez erdera sexuari buruz ez da asko hitz egiten, eta drogari buruz ere ez. Hitz egiten garean, hitz egiten dugu maila metaforiko baten edo lako beste irudi batzuk erabiltzen. Zure bete behar izango ditzake hiztun bezala imaginazioa erabili eta beste hizkuntza guztietan egin honak sortu dira. Lotu beste elementuekin eta bien bidez hitz egin. Nik uste oso ariketa polita izan dira argotak sortzea dena, baina hori kuadrilla beltzak egin beharko du horrela zabaldu eta gero erreferente nazional batzuk edo ere behar dira. Eta behar hori adirazi dezakegu, baina horren aurrean guk egin dezakeguna hitzak eta asmatzen dut alegin egin, baina gero horrek zabalpena eduki dezan, beste tresna batzu beharko dira. Nik gauza bat esan kerdo bi. Bat, lehenengo hitza euskaraz egitearekin, normalki jende asko deskubritzen dugu euskalduna dela. Bestaldetik, pentsatzen dut, euskaraz egitea ez dakienari, gure baitasun guztiarekin eta nahi duzun estrategiarekin, egiten diogun mesedea integratzeko. Eta berriz, euskaldun bateri edo baita ere ez banima da egiten manima diogu espainieraz, egiten dio bere buruari kaltea eta besteari ere bai. Orduan hor, iruditzen zait gozagarria dela eta guretzat ez dakit nolabait animatzeko moduan aldegun gehiena noski pentsatzen dugun euskalduna delari eta ikusten honi bat euskalduna dela jarraitzea, hortikan lehenengo iturak hartzen berditugu eta persona horrekin jarraitzen dugu. Eta ez dakienari baita ere nolabait integratzen joatea, mesedea egiten dio berari. Barak, zuk esan duzun horko restaurante edo tipo horrek ikasi duenean, ikasi du beste batzuek egin diotelako. Eta azken batean, gurea da. Eta bera oso ondo sentitzen da, eta gu ere bai berarekin. Hor beste batzuk esan duzun ikastola handi horrekin, eta ospe handia duen eta bat, eta beste ikastolak, eta beste zentroak eta bat, lortzen da, 10 bat urte bitartean edorela, nolabait euskaraz egitea, beren artean, ez eta erbaldunak izan deneko momentutik etorrela. Baina gero dago, koadrilla, influentzia soziala, eta ez dakizan, eta horre sortzen du ohitura bat. Eta gero zuk esan duzun lagun horiekin bezala, ohitura horrek hori puskatzea ikaragarri zaila da. Bai koadrillan, bai pareketan, eta bar. Orduan, zuk jarri ezun ejemplua iruditu zait oso argigarria, zuk untzinean Bilbora, unibertsitatera, eta etzen nun koadrilla hori. Eta aurkitu zen ditu, euskaldunak, euskaraz egite zen duten, nahiz eta Bilbon egon, eta horrek ohitura bat egin duzuengan, zuek elkarrekin zaudeten guztietan, euskaraz egin duzuen. Eta berriz, hemengoak izan da ere, eta euskaraz jakin da ere, baina ohitura bat hartu bali badugu, ez dakit, 12 urtetatik, 20 piko bitartean, edo dana dalakoan, danak euskaldunak izan da ere, edo batzuk euskaldunak, eta besteak ez, eta bat, baina gu ohitu bali bagera, hainbat urtetan, gazteleraz edo espainieraz egiten, hori nola lortzen dugu buskatzea.
bizitza bat daukagulako. Eta orduan, gazteok, ez dakit, pentsatzen den, zuek dituzuenean, 30 urte, 34 urte, ez dakit zer, guk egin behar ditugun bezala oso reflexio gogorrak, egin behar ditugun bezala beste era batean, zuen lana, hori izango dela baita ere, igual, konturatu gabe, sartu gara mundu horretan, gizarte mundu horretan, sozial mundu horretan, eta sartu gara beste hizkuntza arroz batean, eta hori naiz eta euskaldunak izan. Berditzaile, darrik euskaldunak izan da ere. Ohitura bat hartzen baldin bada, horrekia kondizionatzen du neurri ikaragarri batetan, eta lehen inoiz esan dut baita ere, adibidez, pareja batean etorrela, oso euskaldunak izan dit, baina ezagutu dira gazteleraz, naiz eta izan, ez dakit, ainorgan, euskaraz egiten dute leku batean, edo adunak berdintzai, baina ezagutu dira gazteleraz, eta jarraitu dute gazteleraz, eta pilak euskalduna dira, eta gero ezkontzen dira, eta umeak izan dituzte, ikastolara bialdu dituzte, eta baina bera jarraitzen dute beren artean gazteleraz eginez. Bizitza bat dutela. Ikastolaren adibidea agertuak bi ikastola ezagutu ditu, eta ez da hainbeste akaso ikastolaren ereduaren arazoa. Nire kasuan, Añorgan ikasi nunean, Añorgako ikastola auzoko erakundeekin eta elkartekin oso lotua zegoen, eta elkarterik berez ere euskaraz funtzionatzen zuten. Kasuetan, ikastolatik kanpoko ordutan ere euskaraz funtzionatzen gure berez euskalduna zirelako, eta eratu izan baginean guk ezin gobertu gazteleraz funtzionatu. Beste, gainera ikasle gutxi ginara kontuan izan da, eta asko gainera etorkinen semealak eta klasean desente beritut, baina momentatik gure arteko hizkuntza euskara izan dira eta horrela funtzionatu genuen. Gero ikastola ongi hortan, ematen du ikastolan errua dela, baina asko da haunditasun horren kontua ere alegia. Haundia den hori espaldi badago auzo hortan integratu eta auzo hortako guneek bestela ez baute era euskara funtzionatzen, erresagoa jakin batzuk hasten denean gazteleraz funtzionatzen, neutroa hori bilakatzea. Hori nola konpondu daiteken, niri etzaik errezeta magiko hori etortzen. Nik aipatu nahi nune bai, esan dezuna erdaldunei euskaraz egitearena, nola mesede bat egiten diezun. Ni ados nago horretan, baina jakin behar ez du transmititzen mesedea egiten ez dela. Zer, berak ez zu era bat kontuta da, berak perzibitzen badu ez dela mesederik egiten, lehenengo zutaz aspertuko da, eta gero sartzen saiatzen izan hizkuntza horretaz. Orduan ja, hori da estrategiena, ez da estrategia bat nire ustez, beti denekin, zirkustantzia guztietan beti euskaraz egin eta jarraitu bea zure paretik heldu arte. Nire ustez hori estrategia bat. Nire urti bat, zenbat, noiz, zertako, ados nagoekin. Bat netorren berak esan dut, izun jarrera ireki eta solidario edo integratzaile horren aldeko autua, momentu da oso importantea aldea izate batean. Baina nabardura bat egin dut. Hizkuntza itura aldatzea zaila da. Eta oituzia hartzen da izan zegin, goa gaztera zeiken eta aldatzea zaila da, baina tabako ari guztia baina asko zerrexoa. Alegin, behar duen alegin asko zileagoa da, eta ez du eragin fizikorik, edo ez da nikotinaren mentuko pasuna, eta egin daiteke eta onura garrera. Ekari gogarazi, ekainaren alan izango duela horrengo saioa, azterrela da. Guk arteako dugu etxeko garakungo prestatzen saioa, motan eta izladerik egongo, asmoa da, horreko saio horretan guztietan, eperateko ideiaz eta balkonatan, eta guk eragile gisa, nola ikusten aztertan, zein dira lehentasuna, nori ikusten dugu gure burua, zer egin dut dezakegu, ezin dugu egin ez dugu egingo, eta gero, gure ikusten duzio, saio horretan. Eskerrik asko.